Aritz, Aritz, zulanera joan beharko zara. Ondo da, aita, lan bila joango naiz, agur. Aritz, baserri batetara joan zen lan egitera. Lan egin ondoren nagusiari esan zion. Nagusi, etxera itzuli nahi nuke. Ondo da, lan asko egin duzulako pozik nago zurekin. Eta asto hau emango dizut. Asto bat? Bai, baina asto hau ez da besteak bezalakoa. Egiza kurrea esan ezkero, urrea egiten du. Ondo da, nagusi, agur. Eta Aritz etxerantza abiatu zen. Gaua iritsi zenean ostatu batetan lotara gelditu zen. Afaldu ondoren ostalariari esan zion. Gabon jauna, lotara noa, nire astoa ukuiluan utziko dut, baina izu, ez esan nire astoari egizakurrea, ados. Ez lasai, nik ez diotez ere esango, ondo lo egin eta biara arte. Baina ostalaria astoari esan zion, egizakurrea! Egizakurrea! Urrapiloa egin du, asto hau niretzat hartuko dut eta etxeko asto zarra utziko dio. Hurrengo goizean Aritz esnatu zenean ostalariaren asto zarra hartu eta etxerantza abiatu zen. Mikel, aita, Beñat, urrea egiten duen astoa ekarri du. Urrea egiten duen astoa, hori posiblea da, ikus dezagun. Egizakurrea. Urearen horrez kakapilua egin du. Dute dela. Eta Mikel baserri batetara joan zen lan egitera. Lan egin ondoren nagusiari esan zion. Etxera itzuli. Ondo da, lan asko egin duzulako pozik nago zurekin. Eta maila emango dizut. Bai bat, bai, baina maila ez da besteak bezalakoa. Jarri baskaria zen ezkero, baskaria erantzen du. Eskerrik asko agur. Eta Mikel etxerantza abiatu zen. Gaua iritsi zenean ostatu batetan lotara gelditu zen. Afaldu ondoren ostalariari esan zion. Agur jauna, lotara noa, nire maila atarian utziko dut, baina izu. Ez esan nire mailari jarri baskaria, bale? Ez lasai, nik ez diotez ere esango, ondo lo egin eta biara arte. Baina Mikel ora joan zenean ostalaria mailari esan zion. Jarri baskaria! Eta baskaria jarri du. Jarri baskaria! Hau miraria, janari piloa jarri du. Maila niretzat hartuko dut eta etxeko maizarra utziko dut.
goizean, Mikel esnatu zenean, ostalariaren maiz zarra hartu eta etxerantz abiatu zen. Aita, ari, Beñat, janaria jartzen duen maila ekarri du. Janaria jartzen duen maila, hori posiblea da ikus dezagun. Jari baskaria. Maiorrek ez du ezer jartzen, gu prestatu beharko dugu baskaria. Nagusi, etxera itzuli nahi nuke. Ondo da, lan asko egin duzulako pozik nagoz prekin. Eta makila emango makila. Makila bat? Bai, baina makila ez da besteak bezalakoa. Makilak izkia zanez gero joka azten da. Eskerrik asko nagusi, agur. Eta Beñat etxerantz abiatu zen. Gauari itxizenean, ostatu batetan lotara gelditu zen. Afaldu ondoren, ostalariari esan zion. Gabon jauna, lotara noa. Nire makila otarian utxiko dut. Enizu mesedez, ez esan nire makilari, makiak izkia doz. Ez lasai, nik ez diot ezer esango. Ondo noa egin eta bihar arte. Baina Beñat, ohera joan zenean ostalaria makiari esan zion makiak izki eta joka hasi da. Makiak izki? Ai,